zauria 2012 apirila beltza pitu elzutenetik zeinek itxi diatea Manu eta Finari ezin eutziz begiradari Herri Armaiatiko zen entzuten da tiroz ezin dira hil gure ametsak Herri Armaiatiko zen entzuten da justizia Inigorentzat justizia Inigorentzat na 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 indarkeriaren kontra otsutsuenak giza eskubideen jabe zaretenak gertatu zena ez dali nahi duzuena madarikatuak denak Herri Armaiatiko zen entzuten da tiroz ezin dira hil gure ametsak Herri Armaiatiko zen entzuten da justizia Inigorentzat na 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 Herri Armaiatiko zen entzuten da tiroz ezin dira hil gure ametsak Herri Armaiatiko zen entzuten da justizia Inigorentzat zenbat gezur, zenbat promesa faltsu eta zen justiziarik ez da egin Inigo Cabacas-ekin memoria Inigorentzat justizia Inigorentzat memoria Inigorentzat justizia Bimilata hamabiko apirilaren beltza tiro batez moztu zuten pitu zure ametsa